Bueno, arratsalde on guztioi, eskerrik asko Hondarribiko osoko bilkura honetara gerturatutako ordezkari, teknikari eta herritar guztioi ere. Berezitasun batekin, ongi etorria eman nahi nioke berriro ere idazkari jaunari, etenaldi baten ostean hemen dugu berriro eta gaur asteazkenez, aurreko udalbatzan onartu genuen bezala egoera honek dirauen bitartean hilabeteko azkeneko asteazkenetan burutuko ditugu ohiko udalbatzak. Eta, bestetan bezala, hasi aurretik, aztergaien zerrendan aldaketa batzuk egitea proposatzen da. Atzo burutu genuen, bozeramaile batzordean horrela adostu genuen, eta alde zenbakia duen sarrera erregistroaren bitartez, maiatzaren 22an EAJ-PNV udaltaldearen ordezkariak erregistratutako mozio bat aurkeztuko da, eta beste alde batetik 6.705 eta 6.782 sarrera erregistroa duten idatziak aurkeztu ditu Abotxanitz udaltaldearen ordezkariak, beste mozio bat aurkeztuz, eta gaur eguerdian mozio horrekiko ebazpen proposamen alternatiboa aurkeztu dute edo erregistratu dute AJ-PNV eta PSE-ko ordezkariek, eta horiek izango dira 7. eta 8. puntuan eztabaidatuko ditugunak. Eta horren ondorioz, gobernu organoen kontroleko puntuak izango dira 9. eta 10. 9. dekretuen berri emateari dagokiona izango da, eta 10. puntuan erregu eta galderei dagokiona. Bai, bozkatu egin behar dugunez, aztergaien zerrendako aldaketa honen aldeko bozkak. Aztergarien zerrenda finkatuta abiatuko dugu eztabaida. Lehenengo puntuari dagokionean, 2025ko abenduaren 18ko aktaren onarpenari dagokiona da. Ez dakit ekarpenik dagoen edo ontzat eman dezakegun aurkeztu den akta hori, bilkura horretako akta. Ontzat emango dugu eta 2. puntura pasako gara. 2. puntuan 2026ko lehenengo hiruhileko informazioaren berri ematea da, ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuzioari dagokiona. Bestetan aipatzen dugun bezala, urteko kontuen informazioei hiruhilero berri eman behar da bai foru aldundian eta baita udalbatzari ere, aurrekontuen egonkortasuna eta finantza iraunkortasunari dagokionean. Honela, merkataritza operazioetan bataz besteko ordaintzeko epea eta berankortasunari buruzko informazioa ere eman beharrekoak dira hiruhilero. Foru aldundian dokumentazioa aurkeztuta dagoia da, eta gaur udalbatzari jakinarazten zaio 2026ko lehenengo hiruhilekoan Hondarribiko udala eta Arma Plaza Fundazioak 3.703.000 eurotik gorako ordainketak egin dituela, eta bataz besteko ordainketa epea 17,83 egunekoa izan dela. Bestalde, aurrekontuaren exekuzioari buruzko informazioari dagokionean, aipatu nahi nuke, martxoaren 31 arte, jasotako ekarpenak edo dirubilketa likidoa 4.164.000 eurotik gorakoak izan direla, eta gauzatutako gastuak edo ordainketa likidoak 3.477.000 eurokoak izan direla. Teknikarien txostenean jasota dituzu xehetasun guzti hauek, eta ez dakit baloraziorik edo galderarik baldin badago, orain duzuen momentua. Beraz berri mantzat ematen dugu lehenengo hiruhilekoaren gauzatzea, horre kontuari dagokionean, eta pasako gara 3. puntura. 3. puntua, Maria Garro Plaza izena jartzeari hasierako onespena emateko proposamena da. Emeki elkartearen aldetik proposamen bat jasotzen martxoan erregistratutako idazki baten bidez, eta
lanketari bidea eman da, gaur proposamenari hasierako bidea emateko asmoa daukagu. Gogoratuko duzuen bezala, aurreko urteetan 6 plazari izena jarri zitzaizkion emekik egindako proposamen xorta baten bitartez, Martxoak 8 plaza, Agustina Genua Saralegi plaza, Petra Lahorda Zuzuarregi plaza, Sare Konpontzaileen plaza, Antxoni Etxeberria Mendizabal plaza eta Bienvenida Mazabel Susperregi plaza izendatu ziren bezala. Gaurkoan ere beste proposamen berri bat ekarri da mahai gainera. Horretaz gain, gogoratu nahi dut Hondarribiko emakumeen eta gizonen berdintasunerako bigarren planean emakumeen alduntzearen ardatzean jasota dugula kale izendegian emakumeen presentzia areagotzeko lanketarekin jarraitzea eta horren bestez guztiz lerrokatuta dagoela gaur hemen proposatzen den ekimen hau. Berdintasun teknikariaren txostenean ere justifikatzen da Maria Garro plaza memoria historikoaren, genero ikuspegiaren eta erreparazio simbolikoaren ikuspegitik egokia dela. Izan ere, 1611 urtean, sorginkeriaz akusatutako emakumeetako bat izan zen Maria Garro. Urte hartan gutxienez 6 izan ziren sorginkeriaz akusatutako eta epaitutako emakumeak Hondarribian. Eta Maria Garro da, hain zuzen, horien artean sorginkeriaz epaitutako ezezagunetako bat. Plazaren kokapena parrokiaren eskuinean kokatuta dagoen udal plaza publikoa izatea proposatzen da, eta epaiketa horiek gauzatu ziren eremua dela kontutan hartuta, eta bertan ere gertakariak azaltzen dituen euskarria jarriko direla kontutan hartuta, egoki ikusi da proposamena aurrera eramatea. Hau guztia kontutan hartuta, proposatzen da adierazitako plazari Maria Garro plaza hasierako tramitez onartzea, erabakia 30 lanegunez jendaurrean jartzea, eta erabaki hau Euskaltzaindiari jakinaraztea dagokion irizpena jasotzeko. Erabakia behin betikotzat emango da baldin eta jendaurreko epea gaindituta inolako reklamaziorik edo oharpiderik aurkezten ez bada eta Euskaltzaindiaren irizpena ere aldekoa baldin bada. Bestela, ebatzi egin beharko dira jasotzen diren idazki horiek edo reklamazio horiek eta berriro udalbatzatik pasatu beharko luke. Izendapen honen berri dagokion administrazio eta herritarrei ere jakinarazi beharko zaie ibilbide honetan ikusten baldin badute inolako reklamaziorik egin nahi dutela eta behintzat informazio publikoa izan dezaten. Ez dakit baloraziorik egin nahi den. Bai, Maria, zuria da hitza. Eskerrik asko, arratsaldeon. Guk ere begionez ikusten dugu emakumeen presentzia handiagoa emateko kale izendegian egiten ari den lanketa. Izan ere, aurreko agintaldian Emeki elkartearen ekimenez abiatu zen bide hori, eta EAJ-PNV-ren gobernuak proposamena hartu eta aurrera eraman zuen beste alderdi politikoekin batera, eta bestelako elkarte, auzo eragile eta sektoreekin batera lanketa parte hartzaile baten bidez garatuz. Horrela sortu ziren, zuk esan dezun bezala, gaur egun ditugun hainbat izendapen. Hala nola Martxoak 8 plaza, Agustina Genua Saralegi plaza, Petra Lahorda plaza, Sare Konpontzaileen plaza, Antxoni Etxeberria Mendizabal plaza eta Bienvenida Mazabel Susperregi plaza. Gainera, izendapen bakoitza aprobetxatzen zen auzoko bizilagunekin eta herritarrekin batera, jardunaldi edo ekitaldiren bat antolatzeko, emakume horien historia eta ekarpena balioan jartzeko. Izendegiari izen bat jartzea zaratago, memoria kolektiboa lantzeko eta herriarekin partekatzeko aukera baitzala ulertu egin zen. Mendelun, adibidez, Emekik egindako hasierako proposamenak ez zuen auzo elkartearen edo alderdi politiko baten adostasunik lortu, eta denon artean beste proposamen baten inguruan lan egin zen. Ahalik eta adostasun handiena bilatzeko. Eta uste dugu hori dela benetako parte hartzearen adibidea. Entzutea, ekarpenak jasotzea eta erabakiak elkarlanean eraikitzea. Horregatik, faltan bota dugu oraingo honetan halako prozesu parte hartzaile bat ez egotea. Kasu honetan,
Emekik erregistratu egin du, informazioa batzordean eman zaigu eta ondoren inguruko bizilagunei edo parrokiari kasu honetan jakinarazi zaie. Baina uste dugu ez dela benetako lanketa partekaturik egin. Eta ez da lehen aldia gobernu hori leporatzen dioguna. Parte atzeaz asko hitz egiten da, baina askotan daukagun sentsazioa da erabakiak aurrez hartuta aurkezten zaizkigula. Hala ere, argi esan nahi dugu proposamenaren funtsarekin ados gaudela. Positiboa eta beharrezkoa iruditzen zaigu emakumeen memoria historikoa berreskuratzea eta emakumeek kale izendegian presentzia handiagoa izatea. Gainera, txosten teknikoak berak azaltzen duenez, Maria Garro izena aukeratu da 1611ko sorginkeria akusazioen biktima izan ziren emakume guztien memoria kolektiboa ordezkatzeko, ikuspegi duinago eta pertsonalizatuago batetik. Horregatik, proposamen bat egin nahi dugu. Plaza izendatzen den unean, testu inguru historikoa azaltzeko jardunaldi edo ekitaldiren bat antolatzea. Garrantzitsua iruditzen zaigu herritarrek ulertzea nor izan zen Maria Garro, zer gertatu zen 1611an Hondarribian, eta zer esan nahi duen gaur egun memoria historikoaren eta emakumeen aitortzaren ikuspegitik plaza honi izen hori emateak. Eta azkenik, eskatzen dugu hemendik aurrera, kale izendegiaren inguruko lanketa hau modu parte hartzaileago batean egitea. Alderdi politikoek ekarpenak egiteko aukera izan dezagun, eta beste elkarte eta eragile batzuk ere kontuan har daitezen. Uste dugu hori dela benetako parte hartzearen bidea. Honengatik guztiagatik eta proposamenaren funtsarekin ados egon arren, gaurko bozketan abstenitu egingo gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Noemi, zure da hitza. Buenas tardes. Ante la solicitud de la Asociación EBEKI de dar el nombre de María Garro a una plaza de la ciudad, desde el Grupo Municipal Socialista consideramos necesario hacer una serie de consideraciones. Es evidente el desequilibrio existente en el callejero de la ciudad entre las calles dedicadas a hombres y las dedicadas a mujeres. Pero también es evidente que en los últimos años esto se ha ido corrigiendo, como muestra la denominación de diferentes plazas que acaban de mencionar. Este proceso de rotular calles con nombres de mujeres se enmarca en la aprobación del 26 de marzo de 2026 del segundo Plan de Igualdad de Mujeres de Hondarribia. En él se recoge, en el eje de empoderamiento de las mujeres, la acción 222, que se traduce en continuar con la labor de incrementar la presencia de mujeres en el callejero. Recordamos que el Grupo Municipal Socialista no apoyó dicho plan al excluir de la elaboración del mismo a un sector importante de las mujeres de Hondarribia. En esta ocasión se nos presenta la propuesta del nombre de María Garro, una de las procesadas en 1611 en la ciudad de Fuenterrabía por un supuesto delito de brujería. Lo que no entendemos es por qué se prioriza a esta mujer frente al resto de las procesadas. Esta cuestión tampoco se aclara en la memoria técnica presentada. Sin estar en desacuerdo con la propuesta, queremos recordar que existen otras mujeres cuyos nombres ya se han propuesto para dar nombre a las calles de la ciudad. Podemos mencionar, por ejemplo, los casos de Margarita Araneta, represaliada por el franquismo, o la maestra de escuela de Amute, Ana Vallejo, depurada por el franquismo. Por tanto, consideramos positivamente la propuesta, pero recordamos que existen otras. Recomendamos que se sustenten de manera más sólida las peticiones y consideramos además que sería interesante que, como motivo de la denominación de esta plaza, se realice algún acto para que la ciudadanía conozca el proceso por supuesta brujería que se llevó a cabo en 1611 y de este modo pueda valorar correctamente la denominación adoptada, al mismo tiempo que consideramos necesaria la creación de una comisión técnica que analice las propuestas que se vayan realizando por diversos colectivos en las cuestiones relativas a la denominación de las calles o plazas. Nuestro voto va a ser la abstención. Eskerrik asko. Bai, Garoa, zurea da hitza. Bai, arratsalde on guztioi, gure hitzartzearen puntua jarri nahi dugu Maria Garro, Maria de Iarrarekin, Inesa Gaxen eta Maria Etxegarairekin batera 1611ko maiatzaren 6ean epaituak izan ziren, lehen aipatu den bezala, horko iskin horretan. Datuak aterata, orain dela 415 urte.
415 urte behar izan dira, orduan, inkisizioaren eskutikan eta inongo garantiarik gabe, epaituak izan ziren emakume hoientako baten izena udalera etortzeko. Egia da, eta hemen aipatu du ere alkateak propioki, Maria Garro dala akaso ez ezagunena, ze laukote horretatikan, bereziki Inesa Gaxen izan da gehien azpimarratu izan dena, 4 emakume hoietatikan bakarra izan zelako inkisizioak leporatzen ziona onartu ez zuena. Eta horregaitikan, guk ere, EH Bildutikan, legealdi honetan ere, lanketa ezberdinak egin ditugu, Inesa Gaxenen alde esan dezakegu, edo azpimarratzen, eta bera, komunitate eta memoria horren ere lekuko izanik. Aipatzeko, Olaia Irigoienek bere liburuaren aurkezpena egin zuen aurrentzat Inesa Gaxenen inguruan, edo momentu honetan Arma Plazako eraikinean ere daukagun tamaina errealeko Inesa Gaxenen manikia. Beraz, guk ere Inesa Gaxen aipatzea ere garrantzitsua irudituko litzaiguke, baina momentu honetan, hausnarketa bat zen, ez? Azken finean, ematen du, aukeratu behar genula, 4 hoietatikan zein jarri, eta azkenean bat aukeratu behar izan da, eta horrek azken finean isladatzen duena gure gizartearen errefleju garbia. Emakumeok kale izendegian ze espazio murritza daukagun, eta badirudi emakumeen artean ere lehiatu beharra jakiteko, ez? Zein daukan lehentasun gehiago edo zein bigarren plano batean. Horregatik guk ere bat egiten dugu, momentu honetan Maria Garroren aldeko bozka emateko, jakinik 11 emakumeren izenak daudela pendiente, kasu Inesa Gaxen izan daitekela, baina batzordean ere aipatzen genuen ez bakarrik plazak izateko, ze hori izan da ere aurreko legealdiko joera bat, azken finean ez da ezer aldatu, izenik ez zaukaten espazioei, plazei izena jarri zaie, inorren etxeko helbidea ez da aldatu, eta guri EH Bildutik iruditzen zaigu garrantzitsua dela ere kaleek emakumeen izenak izatea, eta horretarako maigainean ere jartzen duguna da, kale izendegia errebisatu beharra daukagula, ze akaso ere jabetu gabe, dauzkagu gure gizonen izendegi hoietan, balore ez hain humanoak eukizituzten gizono hoiek, eta orduan emakumeen espazioak izan daitezela espazio berritarako, baina erreparazio moduan ere gizonen kale batzuk agian izenaz aldatu behar direlako. Orduan hori ere kontutan hartzea eskatzen dugu hurrengo lanketan, baina esan bezala gure bozka aldekoa izango da. Eskerrik asko, hemen aipatu diren zenbait gaiekiko zehaztapentxo batzuk egin nahi nituzke. Alde batetik, herri ekimenetik datorren proposamen bat da. Emeki elkarteak egindako proposamen bat da jaso dena, eta proposamen horri esan dudan bezala lehen bide eman zaio udal honetan, eta partekatu izan da, bai Emekiren aldetik, hainbat kiderekin, inguruan bizi edo egoten diren hainbat kiderekin, eta beraien hasierako proposamena egokitu eginda, izan ere azterketa historiko bat eginda egoeraren inguruan. Garoak aipatu ditu 4 izan zirela sorginkeriaz epaitutako emakumeak, eta nik esan dut 6 zirela, hain zuzen Maria Garro bera, Inesa Gaxen, Maria Etxegarai, Maria Ilarra, Maria Miguel Oianguren eta Katalina Bereazarra izan ziren epaituak, edo behintzat dokumentatzea lortu direnak. Eta aipatu dut, Maria Garro izan dela hautatu dena, ez ezagunetako bat bera delako. Eta honen aritik sozializazioa aipatu da, eta sozializazio horren inguruan
azkeneko hilabeteetan, Garoak aipatu duen bezala, haurrentzako liburu baten aurkezpena egin da, historia hori ezagutarazteko, adin txikikoenek. Bestalde batetik, beste Maria Hilarraren liburuaren aurkezpena ere izan dugu azken aste hauetan Hondarribian, sozializazio horren testu inguruan. Antzerki bat ere antolatuta egin da, uste dut egina dago jaz? Egin da ja sozializazio horren inguruan, eta eremuan bertan Maria Garro izena jartzeaz gain, eta batzordean adierazi zen bezala, panel bat jarriko da, gertakarien ingurukoak modu arin batean edo azalduko duena, eta zeintzuk diren dokumentatuta dauden emakume horien izenak ere jasoko dituena. Beraz, sozializatzerako garaian lanketa bat egiten ari da Hondarribiko udala, herri ekimeneko proposamen bat udalera ekarri eta bide eman zaio, egokitu da, beraiekin adostasuna lortuz, eta proposamena da hasierako onespen bat izatea, izan ere, honek gero beste tramitazio bat jarraitu beharko du, esan dudan bezala, jendaurrean jarriz, eta baita ere, euskararen erabileraren dekretuak ezartzen duen Euskaltzaindiako konsulta ere egitea jasotzen baita, proposamena behin betikoz onartu aurretik. Beraz, uste dut hemen eskatu zaizkigun lanketa horietan eta sakontze horretan saiakera bat egiten ari dela Hondarribiko udala eta horretan jarraituko dugula. Beraz, ongi iruditzen bazaizue, bozketara pasako dugu. Maria Garro plaza izena jartzeari hasierako onespena emateko proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua beraz, tramiteari ekingo diogu. Laugarren puntuari dagokionean, harmonizatzeko erreglamendua aldatzeko onarpen proposamena Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzaren barruan dauden Gipuzkoako administrazioen eremuan bidaiariak errepidez garraiatzeko zerbitzu publiko erregularri dagokiona. Estitxu mesedez? Eskerrik asko Igor, arratsaldeon guztioi. Iruditzen zait gaiak testuinguru txiki bat behar duela ondo kokatzeko, zerez izenburua nahiko aldrebesa da, eta gauza da autobus zerbitzu urbanoaren inguruko gaia dela. Jakina da, zerbitzu hau martxan jartzeko 4 espediente landu behar izan genituela, eta horietako batean Gipuzkoako garraio lurralde agintaritzara atxikitzeko prozedura bete genuela. Zergatik, honela, bilete bakarreko sistemaren barruan sartzea bermatzen zigulako. Alegia, ezagutzen dugun mugi sistema horren barruan. Gauza da, GGL-aren estatutuetako 37. artikuluak arautzen duela atxikipen hori egiteko ze prozedura jarraitu behar den. Eta esaten du hauen estatutuak eta araudia onartu behar ditugula. Dokumentu hauek 2025ko otsailean onartu genituen. Zer da gertatzen dena? Tarte horretan ere hausnarketa batean zeuden, izan ere, jakina da gizartearen beharrak aldatu direla, mugi txartelaren erabiltzaileen beharrak ere aldatu dira, eta iritsiak ziren nolabait berritzeko behar bat identifikatzera. Beraz, 2026ko apirilaren 7an erregelamendua aldatzeko txosten proposamen bat jaso genuen, haien batzordetik pasa zela eta aho batez onartua izan zela adieraziz. Beraz, zer da dagoeneko onartuta dugun arau honetan aurkituko ditugun aldaketa partzialak? Batez ere 4 eremutan ematen dira, lehenengoan da sisteman sartutako operadoren eguneraketa bat, bigarrena da mugi txartel pertsonalizatuari lotutako erreferentzia batez ere mendekotasuna dutenen txarteletan,
Hirugarrena da, aurkotxe edo aulkiak sartzeko garaian, orain ja utzik baldin badaude ez dutela itxita joan behar. Eta azkenik, konpainiako animalien sarbidaren inguruan, hemen bai aldaketa desente jasotzen dira, gaur egun egiten den erabilera hori aintzat hartuz. Beraz, hauxe da onartzera da kargun aldaketa. Galderarik edo baloraziorik egin nahi da? Ez? Bozkatuko dugu garraio zerbitzuaren araudian egokitzapen hauek jasotzearen aldeko bozkak. Aho batez onartua. 5. eta 6. puntua interes orokorragatik eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergaren hobariak aplikatzekoak dira biak, eta eskertuko nuke azalpena bateratu egitea eta ondoren bozketa puntu bakoitzarena egingo dugu, baina uste dut simplifikatzen dela bigaiak oso antzekoak direlako eta ez ditxu mesedez. Bai, Igorrek dion bezala, hurrengo bai 5. eta 6. puntuan prozedura berdinaren inguruko eztabaida da. 2026ko ordenantza fiskalek jasotzen dute 185ko obaria jaso dezaketela eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergan interes bereziko obra bezala izendatzen badira. Eta izendapen hau udalbatzari dagokio. Beraz, biak egingo ditut dia jarraian? Bale. Beraz, 5. puntuan, obren gaineko obaria osakidetza esibidazoak eskatu du, izan ere, itxasetxea eraikinean duten, tximistorratza, ez zitzaidan anteratzen, tximistorratza instalazioan konponketa batzuk egin behar dituzte, eta teknikoki baloratu ondoren ikusi dute, betetzen ditula izendapen hau jasotzeko baldintzak. Eta esaten genuen bezala, 6. puntuaren kasuan, bizesa da eskatzailea. Gogoratu nahiko nuke, erakunde honek premiazko obra batzuk egin behar dituela Kandido Saseta 1-2 eta Tximista kaleko 16-18 zenbakitan hauen egiturak egonkortzeko. Kasu honetan ere, teknikoki baloratu da eta baita ere ikusten da jasotzeko baldintzak betetzen dituela. Baloraziorik egin nahi da? 5. puntuan pasako gara beraz itxasetxeko tximistorratzaren instalazioen akatsak konpontzeko obrari eraikuntza instalazio eta horren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzeko interes orokorrean oinarrituta aldeko bozkak. Hau bat ez onartua. Eta 6. puntuan Tximista kale 16-18 eta Satarka Kandido Saseta plazako 1 eta 2 zenbakietan eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergaren 185ko obaria aplikatzea interes orokorregatik ere aldeko bozkak. Hau batez onartu eta biak beraz. Pasako gara 7. puntura. EAJ-PNV udaltaldeak erregistratutako eremu publikoaren neutraltasuna eta garbiketa bermatzeko mozioa. Ez dakit nork, bai, Kalixa, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate jauna, arratsalde on guztioi. Hontan eskatzen duguna mozio honekin eremu publikoaren neutraltasuna eta garbiketa bermatzeko mozioa da. Kaleak, plazak, fatxadak, hormak, estalpeak, barandak edo grafitiak espazio publikoaren parte dira. Lehenik eta behin, espazio publikoa zaindu eta errespetatua izateaz gain, mantendu egin behar da. Bigarrenik, espazio publikoak bere neutraltasuna errespetatu behar du, eta ezin da alde bakartasunez erabili herritartasun osoa orderkatzen ez duten jarrera politiko, ideologiko edo defendatzaileen erakusleio pribatu gisa. Hirugarrenik, nahikoa da esatea espazio publikoa zaintzea errespetu kontua dela, edo laburbilduz herritartasun kontua dela. Egia da gure herriko kale asko pintadas, pankartaz eta kartelez beteta daudela, askotan kentzen ez diren eta irauten duten kartelak eta pankartak herriaren irudia are gehiago kaltetuz. Beraz, Hondarribiko EAJak proposatzen du Hondarribiko udalak
Lehenengo punto, onartzea, gure kale eta plazek osatzen duten espazio publikoa, fatxadekin eta kaleko altzariekin, herritar guztien ondare partekatua dela dio. Bere garbitasuna, harmonia estetikoa eta neutraltasun politikoa ondasun komun gisa bermatu behar dira. Bai, ez dela? Markatu. Bai. Bale. Bakarri laugarren. Markatu. Gaizki naukan kopia. Bueno, eskatzen dugu bakarri puntu bakarra dela laugarrena. Markatu. 3 hilabeteko epean, ez. Cosas del directo. Bigarren, espazio publikoaz jabetzeko modu guztiak salatzen ditu, grafiti, pankarta edo kartelen bidez, herriaren oinarrizko arauak eta udal ordenantzak berak errespetatzen ez dituztenak. Eta hirugarrenik, grafiti, pankarta edo kartel bidez espazio publikoetan erakusten den edozein mehatxu, irain edo gorroto delitu, mezu gaitzesten du eta berehala kendu edo ezabatuko du. Beraz, hemen eskatzen duguna, batzuetan 3 urte hauetan entzun dugu eta egia da, araudi batzuk onartu ditugula edo lanketan gaudela udaletxean, terrazan ordenantza, jaizkibelgoa, animaliena, eta kasu honetan badago araudi bat, zibikoa dena, eta adierazpen askatasunaren aldekoak gera, noski, bino behar diren espazioetan, horretarako aurreko legealdian ere kartel batzuk edo kartelak edo pankarta jartzeko gune batzuk ezarri ziren eta bakarrik eskatzen dugu, herritarrok guztiok errespetua merezi dugula eta kasu honetan uste dugu araudia bete behar dugula. Eskerrik asko. Mi esker, baloraziorik egin nahi da. Bai, Noemi? Sí. ¿Ha habido alguna modificación con respecto al texto que teníamos inicialmente del Partido Nacionalista Vasco? El que yo tengo, desde luego, es el mismo que ha Es el leído mismo. Kalisha. Sí. Vale, de acuerdo. Pues desde el Grupo Municipal Socialista queremos empezar señalando que compartimos plenamente la importancia del cuidado, el respeto y la buena convivencia del espacio público. Las calles, plazas, fachadas y el mobiliario urbano forman parte del patrimonio común de toda la ciudadanía y, por lo tanto, deben mantenerse en condiciones adecuadas de limpieza, respeto y convivencia. También compartimos que cualquier mensaje de fomento del odio, la amenaza o la intimidación deben ser retirados con inmediatez. El respeto debe ser siempre la base de la convivencia democrática. Ahora bien, no comparto el enfoque político que acompaña a esta moción y no lo comparto porque introduce una afirmación que, a mi juicio, no contribuye al consenso. Cuando se afirma literalmente que si este problema no se soluciona es porque no existe voluntad política por parte de la alcaldía, se está presuponiendo una dejación deliberada de funciones. Y eso no nos corresponde ni afirmarlo ni negarlo, no tenemos los datos. Pero sí creemos que es una afirmación más orientada al reproche político que a la búsqueda de soluciones. También queremos recordar que este ayuntamiento ya dispone de herramientas normativas para actuar. Existe una ordenanza municipal de convivencia ciudadana y uso del espacio público que regula expresamente estas cuestiones en los artículos 21, 29, 45, 46 y 48. Por tanto, no estamos ante un vacío normativo, sino ante una normativa que debe aplicarse con criterio de proporcionalidad y respeto. Y también es importante explicar cómo se viene trabajando actualmente. Es decir, la Mancomunidad de Servicios del Chingudi, según nos han informado, comunica al Ayuntamiento semanalmente de las incidencias relacionadas con pintadas y pancartas en mobiliario público, con su actuación correspondiente. Asimismo, cuando aparecen pancartas o mensajes dirigidos a generar rechazo, odio o señalamiento hacia colectivos, se procede a su retirada sin demora. Del mismo modo, según nos dicen, en los casos de pintadas en propiedades privadas existe un procedimiento establecido mediante el cual son las propias personas propietarias quienes deben solicitar la intervención para su limpieza. Por eso creemos que este debate no debe plantearse en términos de voluntad política, sí o no, sino desde la responsabilidad compartida, el respeto al espacio común y la aplicación de las normas de convivencia que ya existen y con las que muy probablemente estemos todos de acuerdo. Desde el Partido Socialista defendemos el respeto a lo público, el cumplimiento de las ordenanzas y la convivencia democrática, y creemos que el respeto debe ser el eje de la convivencia. Hechas estas puntualizaciones sobre cuál es nuestro parecer acerca de esta moción, vamos a votar a favor. Muchas gracias. Eskerrik asko.
Bai, Bai, eskerrik Carlos, asko, zurea Igor. da hitza. Bai, eskerrik asko, Igor. Arratsalde on guztioi. Naiz eta zuen mozioaren hirugarren puntuarekin guztiz ados egon, mehatxu irain eta gorroto delitu mezu gaitzezten duenak eta berehala kendu edo desabatzekoa, ezin dugu zuen mozioa osotasunean babestu zenbait esadostasun direla medio. Zuen idatzian, kalearen neutraltasuna politikoa defendatzen duzue, argudiatuz pankartak, kartelak eta pintadak desitxuratzen eta itxusten dutela gure kaleak. Ez dakigu horiek gabe itxurosoagoak izango ziren ala ez, baina neutralak ez ziren izango. Kauleen neutraltasun politikoa ez da existitzen eta ez da existituko. Gakoa da nundik begiratzen duzuen, zein talaiara igota zaudeten gauza batzut itxusitzat edo desitxuratzailetzat hartzeko, eta zuen idazkian talaia hori ondo islatuta dago. Ez zaizue molestatzen, ez duzue ez neutraltzat hartzen bankuen eta seguruen konpainien logoak. Ez duzue itxusitzat hartzen agentzi inmobiliarioen konpainien eskaparateetan agertzen diren gehiegizko prezioak. Ez duzue ikusten zuek bultzatutako turismo masibo kanpainen ondorioz gure kaleak betetzen duten turista taldeen bilera oztopatzaileak. Bestalde, sare sozialei ematen diezun neutraltasuna eta berdintzaletasuna guztiz eztabaidagarria da. Noren eskuetan dauden ikustea besterik ez dago. Algoritmo kalea bezala ez da neutrala. Denok erabiltzen dugu inoiz kaleak erakusleio gisa. Ezberdintasuna dago nundik begiratzen dugun, eta zuen ikuspuntua zer molestatzen zaizuen, zeri esaten diozuen desitxuratu, itxusia, zikina, zuen ideologiaren isla besterik ez da. Hau da, neoliberalismoaren eta bere konfliktuak eskutatzen duen identitaterik gabeko hiriarena. Eskerrik asko. Mi esker, bueno, Alderdi Sozialistako ordezkariak aipatu duen bezala alkatetzari egiten zaion erreferentzi honetan, nik ere azalpenak emateko baliatu nahi nuke aukera hau. Izan ere, espazio publikoak herritar guztion eremu direla oso garbi daukagu. Eta udalarenak diren espazio publikoen garbiketa eta mantenua modu serioan hartzen dugu, oso serioan hartzen dugu. Badakizuen moduan, uste dut herritar guztiek ere jakingo dutela, kale publikoaren garbiketaren lanketa Txingudiko mankomunitatearen bitartez egiten dugu. Horrela adostuta daukagulako. Bai saneamendua, zakarren bilketa eta kale publikoaren garbiketa jasota ditugu mankomunitatearen bitartez egiteko lan bezala. Eta adierazi nahi dut, beta behar horretarako Hondarribiko udalak bideratzen duen ekarpen kopurua 1.425.000 eurotik gorakoa dela 2026 garren urterako aurrikuspena. Jakinarazi nahi dut ere, azken 2 urteetan garbiketari bideratutako ekarpenak eta lanak indartu egin direla. Eta gainera Hondarribian modu nabarmenean. Baina zuen mozioan, kale garbiketari baino, pintaketei eta pankartei egiten diozute erreferentzi gehiago. Eta horretan ere sartu nahiko nuke. Esan nahi baitut, azkeneko 2 urte hauetan ere errefortzuak jarri direla horretan, aurreko legealdietako kontratazioarekin alderatuta. Izan ere, 2025ko otsailaren batetik aurrez zerbitzu honetara bideratutako baliabideak indartu egin dira. Lehen, pintaketa garbitzera eta pankarta jasotzera bideratutako zerbitzuak barne hartzen zituen ere hiriko altzariak garbitzeko funtzioa. Bai, eskailera mekanikoak, igogailuak eta horrelako garbiketak egitera. Eta lanketa hau orain, aparte jasotzen da, beste zerbitzu berri baten bitartez egiten delarik, eta horrek langileei aukera ematen die denbora gehiago eskaintzeko, bai pintaketa eta kartelen jasoketari dagokion neurrian.
Bestalde, nola funtzionatzen du zerbitzu honek? Alderdi sozialistako ordezkariak ere neurri batean azaldu du. Kale garbiketara bideratutako langile guztiek jasotzen dituzte egon daitezken intzidentziak edo nolabait esateko, eta txosten bat bidaltzen dute txingudiko zerbitzuetara astean behin, eta baita ere herritarrek egin ditzaketen nolabaiteko adierazpenak ere jasotzen dira modu ordenatu batean, eta astero garbiketa horiek burutzeko lan agindu bat izaten da, eta lan agindu horren baitan egiten dire garbiketa guzti horiek. Bestalde batetik, eta hemen hirugarren puntu horretan edo aipatzen den, eta nolabaiteko konpromisoa badaukagun horretan, pertsonen intimitatea, homofobia, arrazakeria edo giza eskubideen aurkako aldarriak ezabatzeko urgentziazko zerbitzua ere badago kontratatuta, eta aktibatu egiten da horrelako pintaketa edo kalean ikusten baldin bada pankarta, pegatina edo horrelakoren bat. Hau guztia adierazita, ez dugu uste mozio hau Hondarribiko errealitatera egokitutako mozioa denik. Aldiz, ikusi dezakegu alderdikeriaz eginiko mozio bat dela, euskarazko idatzian bertan, herria izendatzerako garaian marratxoak agertzen baitira. Mozio honek EAJ-PNV-ren estrategia bati erantzuten dio. Ziur gaude egun hauetan burutuko diren hainbat herrietan, eztabaidatuko den mozio berbera dela hau. EAJak agintzen ez duen hainbat herrietan hain zuzen ere. Zeren, ni dakidala Donostian, Zarautzen, Azkoitin eta bar, kartel eta pintaketak ere badaude, eta ez dut uste mozio hau erregistratuko dutenik herri horietan. Eta ez da izango EAJak agintzen duen herrietan ez dagoenik margoketa edo kartelik. Ez. Hau, Hondarribiko errealitatetik arato dago doa. Estrategia politiko bati erantzuten dion mozio bat da, lehen esan dudan bezala, eta hori konpartitzen dut alderdi sozialistak egin duen aipamenarekin. Baina are gehiago esango nuke. Gure herrian badaude hainbat eremu publiko beste erakunde batzuen titulartasunekoak direnak. Erakunde horietan, hain zuzen, EAJ-PNV-ek agintzen du. Eta denboraldi luzeetan garbitasun eta harmonia hori bera ez dute betetzen. Eta zuen mozioan ez dezute horren inguruko adierazpenik egiten. Aipagarria da behintzat. Bukatzeko esan nahi dut, maiz bisitatzen gaituzten erakundeetako ordezkari eta bisitarietako askok positiboki baloratzen dutela Hondarribian dagoen garbitasun egoera. Eta horrela adierazten dizkigutela guri, nahiko luketela beraien herrietan edo beraien eskualdeetan Hondarribi bezalako eremuak aurkitzea. Beraz, kale garbiketa okupatzen gaituen gaia da. Okupatzen gaituen bezala ekiten dugu. Eta neurriak hartzen direla eta errefortzuak jarri direla kontutan izanik, baina baita ere mozioak ulertzen dugu, erakunde honen deslegitimazio estrategia politiko bati erantzuten diola. Eta horregatik ez dugu mozioa babestuko. Bai, bigarren ronda bat? Niregatik bai. Bai, Maria zurea daitza. Lehenengo puntua, zehaztu nahi dut zergatik esan dugun erabaki politiko bat dela, eta orain saiatu naiz bilatzen, baina wifiak oraindik ez du oso ondo funtzionatzen. Agintaldi hasieran, elkarrizketa batean ikusi genuen txingudi zerbitzuari kaleko garbiketaren inguruan beste ez dakit nola esan, irizpide batzuk finkatu zirela, lehen txingudiko zerbitzuetako langileek pankarta bat lekuz kanpo ikusten zutenean, edo baimenik ez zuen pankarta bat ikusten zutenean segituan kendu egiten zuten, orain badirudi irizpidea dela, aste batez ustea edo aste hartetan egiten dela pankarten garbiketa. Hori erabaki politiko bada. Eta bigarren galdera da gure mozioaren laugarren puntua,
Diona, indarrean dagoen hiri bizikidetzari, ondasun publikoen errespetuari eta eremu publikoaren garbiketa, okupazio eta erabilera arautzen duen udal ordenantzan jasotako xedapenak zorrotz betearazteko konpromisoa hartzen du udal honek. Nik galdetu nahi dudana da, herrian zehar jartzen diren pankartak eremu publikoan, eremu pribatiboetan ez naiz sartuko, eremu publikoan baimenik gabe jartzen diren pankartak baimendu gabe jartzen badira horren kontra bozkatuko duzute, hau da, udal honetan indarrean dagoen ordenantza baten puntu baten kontra bozkatuko duzute, edo bestela aldatu ordenantza, eta esan bakoitzak jarri dezakeela nahi duen lekuan pankarta bat. Mila esker. Eskerrik asko zuri, uste dut nahiko garbi azaldu naizela zerbitzua nola kontratatuta dagoen, zerbitzuak nola funtzionatzen duen, ze errefortzu jarri diren aurretik ere kontratatu zegoen zerbitzu horri, eta esan dudana da ez dugula babestuko estrategia politiko bati erantzuten dion mozio bati. Eta gainera, estrategia politiko horrek udal erakunde honen deslegitimazioa bilatzen duenean. Hori da izan da nire erantzuna eta berresten naiz eman dudan erantzun horretan. Beraz, ongi baderitzozue, 7. puntu honetan PNV EAJ udaltaldeak erregistratutako eremu publikoaren neutraltasun eta garbiketa bermatzeko mozioaren aldeko bozkak. Aurkakoak. Beraz, mozioa ez da aurrera aterako. Eta 8. puntura pasako gara. Ahotsanitz udaltaldeak Global Sumudeko flotilla solidarioko tripulatzaileei ertzaintzak egindako erasoen aurrean erregistratutako mozioa eta EAJ, PNV eta PSE udaltaldeek aurkezturiko ebazpen alternatiboari dagokiona da. Hemen funtzionamenduari dagokionean esplikatu nahi nuke nola funtzionatuko dugun, baita idazkariak ere jakin dezan bozketaren nondik norakoa, ze izan ere atzo izan genuen bozeramaile batzordean adostu genuen mozioa, Ahotsanitz udaltaldearen mozioa eztabaidatzea eta gaur eguerdian erregistratu dutenez EAJ, PNV eta PSEek ebazpen alternatibo bat, proposamena izan da, WhatsAppez horrela adostu dugula ulertzen dut, mozioa aurkeztuko dela, lehenengo ebazpen proposamen bat egingo da, ez dakit zuen aldetik nork egingo duen beste ebazpen proposamena, eta bozkatuko dugu baten alde, bestean alde, edo norbaitek abstenitu nahi badu, aukera ere izango du, eta onartuko den ebazpen proposamena bozka gehien izango dituena izango da. Ados? Ulertua? Gorka? Bai? Aitzol, Ahotsanitzen izenean erregistratutako mozioara azaltzen badiguzu, eskertuko nizuke. Arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin eta irakurketarekin hasi baino lehen, bai gustatuko litzaidake ideia bat behintzat mahai gainean jartzea eta ideia hori gizarteratzea, ez? Gaur hona dakarkigun gaiak, Global Sumudeko flotillaren inguruan aipatu behar dugu, giza eskubideak dituela oinarrian, beraien helburua edo funtzioa ekintza humanitario bat burutzea dela, zela eta jarraituko dela izaten, ekialde hurbilean, eta guk ere bat egiten dugula ideia horrekin giza eskubideen aldeko defentsan eta giza eskubideak defendatzeko berresten garela gaur egun ere, ez? Orduan irakurketarekin hasiko naiz. Global Sumudeko flotilla solidarioko tripulatzaileei ertzaintzak egindako erasoaren aurrean. Duela 3 egun, maiatzaren 23an, Loiuko aireportuan, Global Sumud ontziteria solidarioko kideek eta haiei harrera egiteko eta babesa emateko konzentratutako pertsonek ertzaintzak egindako eraso basati eta neurrigabea pairatu zuten. Erasoa jasan duten pertsonak, batzuk atxilotuak izan direlarik ondoren,
Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta Israelgo estatuak egindako blokeoa, okupazioa eta giza eskubideen urraketa sistematikoak salatzeko nazioarteko ekimen baten parte dira. Israeldik, hain zuzen ere, agintari sionistek baitu, legez kanpo atxiki, torturatu, bortxatu eta espetxeratu ondoren iristen ziren pertsona hauek, Ekialde Hurbilean egindako ekintza humanitarioa burutu ostean. Senideen, lankideen eta oro har herritarren harrera solidarioa jasotzea espero zutenean, adibidez Bartzelonan ikusi genuen ministroa bertan zelarik, normaltasun osoz eman den bezala, Euskal Herrira iritsi bezain pronto ertzaintzaren karga eta eraso polizial berriak jaso zituzten, eskubide zibil eta politikoekiko errespetuarekin guztiz batera ezina dena. Horrek, 1985ean gure herriko aireportuan, Hondarribian eta geroago Tolosako hilerrian, Lasa eta Zabalaren gorpuak iritsi zirenean eman ziren eta inoiz errepikatu beharrez ziren antzeko jarduerak gogora ekarri dizkigu. Horiek horrela, Hondarribiko udalak honako hau, edo da bintzat guk proposatzen duguna 7 puntukoa, bat, irmoki gaitzestea, ertzaintzak Loiuko aireportuan flotilla global sumudeko kideen eta haien harreran bildutako pertsonen aurka egindako indarkeria, neurriz kanpoko eta justifikaziorik gabeko jarduera gisa, gure elkartasuna eta laguntza helaraztea Israelgo estatuak baitu, torturatu, bortxatu, espetxeratu eta errepresaliatutako pertsonei, horien artean elkartasun internazionalistako eta Palestinako herriaren eta giza eskubideen aldeko ekimenetan parte hartzen dutenei. Hirugarrena, Loiuko polizia jardunari buruzko ikerketa sakona eta independentea eskatzea, eta gertakari horien ondoriozko erantzukizun politiko eta polizial guztiak argitzea. Lau, erasotutako pertsonei eta elkartasunerako eta protestarako eskubidea legitimoki gauzatzen zuten herritarrei, bai ertzaintzak eta baita Eusko Jaurlaritzak publikoki barkamen bat ematea eskatzea. Bost, Hondarribiko udalak giza eskubideen defentsan elkartasun internazionalistarekin eta herrien justizia eta eskatasunaren alde borrokatzen dutenen aurkako edozein errepresio moduren salaketarekin duen konpromisoa berrestea. 6. Euskal gizarteari eta nazioarteko komunitateari dei egitea Palestinako herriari elkartasuna adierazi eta Israelgo estatuaren krimenak salatu eta errepresaliatu dituzten pertsona guztiei elkartasun aktiboa erakusten jarrai dezaten. Eta 7, egungo polizia ereduaren inguruko eztabaida eskatzea eta beste polizia eredu baterako bidea egitea. Eskerrik asko. Mi eskerra Aitzol, eta EAJ, PNV, PSek aurkezturiko ebazpen alternatiboa, Maria, zuk irakurriko duzu? Bai. Maria, mesedez, zure daitza. Bai, eskerrik asko. Ez dakit balorazioak egiteko, ondoren balorazioak. Bale, guk orduan EAJak eta PNVek, barkatu eta PSek adostu dugun testua irakurriko dut. El Ayuntamiento de Hondarribia acuerda afirmar que la Ertzaintza, como policía democrática propia e integral de Euskadi, por decisión de la sociedad vasca, está sujeta al marco legal vigente y debe actuar siempre conforme a la legalidad, a sus instrucciones y pautas operativas, con proporcionalidad, prudencia, profesionalidad y pleno respeto a los derechos fundamentales de todas las personas. Solicitar que se esclarezcan los hechos ocurridos en el aeropuerto de Loiu, mediante los cauces administrativos, policiales, institucionales o judiciales que correspondan, a fin de determinar con rigor qué sucedió, en qué contexto se produjo la intervención y si la actuación fue ajustada a los principios de legalidad, necesidad y proporcionalidad. Instar a que la investigación interna abierta esclarezca cuanto antes los hechos sucedidos y a que, si de dicha investigación se derivan actuaciones incorrectas, excesos o responsabilidades de cualquier tipo, se adopten las medidas oportunas para aclararlas y depurarlas conforme a derecho. Reafirmar el compromiso del Ayuntamiento de Hondarribia con los derechos humanos, la convivencia democrática, el derecho a la protesta pacífica, la libertad, la seguridad pública y el respeto debido a quienes ejercen funciones policiales al servicio de la ciudadanía. Rechazar cualquier intento de deslegitimación de la Ertzaintza, así como de la estrategia de desprestigio que hemos tenido ocasión de observar en las redes sociales. Trasladar al presente acuerdo al Gobierno vasco, al Departamento competente en materia de seguridad y a los grupos municipales del Ayuntamiento de Hondarribia. Eskerrik asko, iriko dugu balorazio ronda bat, ongi iruditzen bazaizue. Norbaitek zerbait esan nahi du? Ez, balorazioen ondoren bozkatuko dugu.
Bai, guk abotxanitzen balorazio bat egingo dugu. Lehenik eta behin, esan behar dugu guri ere etzaizkigula gustatu Loiuko aeroportuan ikusitako irudiak. Ez zaizkigu gustatzen indarkeriaren irudiak. Inoiz ez testuinguru batean, ez bestean. Baina egia esan, harrigarria egin zaigu abotxanitzek mozioa aurkezteko izan duen presa. Izan ere, mozioaren lehen bertsioa aurkeztu zen segurtasun sailburuaren agerraldia entzun aurretik. Zergatik Hondarribian? Zergatik sartu zen lehen bertsio hartan, duela hilabete batzuk EAJPNVek hemen bertan aurkeztutako mozio baten erreferentzia zuzena. Guk behintzat, galdera bat egiten diogu geure buruari. Benetan giza eskubideen defentsari buruzari gara, edo beste behin ere gertakari jakin batzuk aprobetxatu nahi dira konfrontazio politikorako. Gainera, kuriosoa da ikustea lehen bertsio hartatik erreferentzia horiek desagertu egin direla ondoren. Guk argi daukagu zer defendatzen dugun. Palestinako herriaren sufrimenduaren aurrean gure elkartasuna adierazi dugu behin eta berriz. Eta Israelgo gobernuak Gazan egiten ari dena onartezina dela esan dugu argi eta garbi. Baina aldi berean, uste dugu gertatutakoaren inguruan arduraz jokatu behar dela. Horregatik, uste dugu ezin dela aurretiazko epai politikorik egin gertatutako guztia argitu aurretik. Segurtasun sailburuak berak esan zuen moduan, gertatutakoa ez zen gertatu behar. Eta horregatik ireki da barne ikerketa bat gertatutako guztia argitzeko, eta hala badagokio erantzunkizunak zehazteko. Guk beti defendatu ditugu giza eskubideak, askatasuna eta bizikidetza demokratikoa. Beti. Garai errazetan eta baita oso garai zailetan ere. Eta gaur ere hori bera defendatzen dugu. Giza eskubideak, protesta baketxurako eskubidea, proportzionaltasuna eta bizikidetza. Baina baita instituzioen errespetua eta ertzaintzaren zilegitasuna ere. Ertzaintza, Euskal Gizartearen polizia demokratikoa delako, eta egunero herritarren zerbitzura lan egiten duten milaka profesionalek osatzen dutelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste valoraziorik. Bai, Eskerrik asko, Carlos. Igor. Gure bozka Otxanitzek planteatutako mozioari emango diogu, eta fokoa jarri nahi dugu mozio horren azkeneko puntuan, 7. nahi zuzen ere. Ehundura sozial sendoagoko jendarte baita eraikitzen dugun bitartean, non polizia ezen existituko eta zerumuga desiragarri hori gertu ikusten ez denez, ezinbestekoa zaigu polizien ereduaren debatea jendartean irekitzea. Poliziaren gainean mito asko dago. Gaia ikertu duten hainbat politologoek argi diote poliziak ez du delinkuentzia eragozten. Ez dela neutrala, ideologiari gabekoa eta gero eta gehiago botere exekutiboaren kontroletik at jarduten duela. Poliziak ez du orden publikoa babesten, orden propio bat eraikitzen du. Normalak diren konfliktoak ulertzeko eta konpontzeko arrazoitzeko mekanismo oso bat inposatzen duelarik. Egungo ertzainak gero eta urrutiago dago bere hasieran saldu nahi ziguten jendearekiko gertutasun modeloetatik. Egunez egun, Mozal legearen aplikazioa dela, euskararekiko arduragabekeria dela eta jarduera errepresiboak izaten duen impunitatea dela, gero eta beste botere faktiko bat gehiago izateko aukera errealago bihurtzen ari da. Loiukoa ez da izan kaso isolatu bat. Tamalez, olako kausuak maizegi ematen dira, berriki Errekale horren, Amaia Zabarte Anoetan inguruan, Suar Pazos Tolosako ilauterietan, eta bar, eta bar. Horregatik guztiagatik aukera hau aprobetxatu nahi dugu eredu polizialaren gai komplikatuari buruz jendartean eztabaidatzea atzera ezina dela esateko. Mila esker. Eskerrik asko, bozketara pasako dugu beraz, lehen aipatu modura. Global Sumudeko flotilla solidarioko tripulatzaileei ertzaintzak egindako erasoen aurrean Abotxanitz udaltaldeak aurkeztutako ebazpen proposamenaren aldeko bozkak. Eta EAJPNV eta PSE udaltaldeek aurkezturiko ebazpen alternatiboaren aldeko bozkak. Beraz, gehiengo onartua izango da lehenengo proposamena, eta abstentziorik uste dut ez dagoela, ez?
9. puntura pasako gara beraz. 9. puntuan 2026ko 1280 zenbakitik 1282 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri emateari dagokiona. Takit galderarik dagoen. Berri eman da beraz, eta 10. puntuan erregebu eta galderei dagokiona, aurrez ez dut jaso galderarik, ez dakit galderarik edo erregurik egin nahi den. Ez baldin badago besterik, 7 jo berriak diren honetan, amaitutzat emango dugu maiatzeko udal osoko bilkura hau. Gogoratu nahi dut, ekaineko osoko bilkura, ekainaren 24ean izatea adostu genuela bozeramaile batzordean atzo, eta deialdia berriro ere, eta gonbidapena ekaineko udalbatzara etortzeko, eta udaleko ekimenen inguruko jarraipena egiteko. Mila esker guztioi, eta izan ongi.